Sortu latinetik, ez zara beste hizkuntzen semea, bakarrik zaude munduan. Mendietan hitz egiten zen, itsasoaren ertzean bere, herri txiki baten ahotsa, beti babestua, maitatua. Euskara bizirik dago, matarrak etorri ziren, bideak eta legeak ekarri, baina latina ez zen errotu, gure hitzak ez ziren hil. Bizigodoak, gero musulmanak, gerrak eta mendeiunak, eta gero Espainiaren zama, baina ez zituzten hautsi zure sustraiak. Euskara bizirik dago, kanpo gehienetan isilarazi nahi izan zuten, baina bizi zen bihotzetan. Gaukaletan entzuten da aurren ahotan berriz, ez da miraria hutsa herri baten borroka baizik. Euskara bizirik nago, da ez da desagertuko. Bideoa gustatu bazaizu ez ahaztu like ematea, iruzkin bat ustea eta partekatzea. Eta jakina arpidetu horrelako bideo gehiago igo ditzadan.